beltan topo ginen desastre batean etxingurue, dana zikine, dana bomba, esku bombak utzitu dikue. Naturalape bai, baina oso amak eta esatuzkoen, haiti preso hartuzkoen, enboskada baten nazionalak harpa bien, da haiti gero gelditu zen preso. Gu etxe atorritik gero etorri zen haitia librea egin. Temporale bat amaz etorrike. Etorri amaz etxera, harrapo genuen, tifus egiziotesan orduen, kalenturak, tifus esaten jakonak. Eta amak leileko harrapagoan, da ama burutik, eta egin dana buru behun da gu irgune barragok, ama matorten zekun aiken ama, nusepei, da aizaz eurratik egin. Baina hostien dana desastre etxin guru guztizek eta dana txarrikeri, erropazarrak eta frantipuen egon zan, dana antzikine, oso txarta, oso zikine inguruak. Da geu etorra ginen lehelekoz arkotxera. Hiru bizitza, geu etorra ginen lehelekoz. Etorra ginen amaz, gero etorra zinen gure osaba bat, eta familizea bai, apurke, gero zizik emestiepeat. Batzuk angelik usien, egin ziren, da aben etorra zinen, gero bat etxeko moduen eusuna guztiz hori bat egin.